Luzaideko martxaren egitura hurrengoa da. Barrura kanpora pausuarekin hasiko gara. Antresatak, bueltak eta bueltak eginez. Jarraian, martxa pausua egingo genuke eta hortik berriz hasierara bueltatuko ginateke. Egitura hau behin ta berriz errepikatuz. Prest! Barrura kanpora. Antresatak. Buelta. Antresatak. Buelta. Eta martxa. Barrura kanpora prest. Antresatak. Buelta. Antresatak. Buelta. Eta martxa. Luzaideko martxa bikoteka dantzatzen da. Eta bikote bakoitza bata bestearen atzean kokatuta, bi lerro eratuko ditugu. Berriz praktikatu.